Txorienetarrok, ongi etorriak, agian, txorieneko asteko egun politenetako batetara. Horre, ja zema gauza zabalik izten da, Hori, eurak epaituko daue. Guk egisa da asko disfrutatzen dugula asteazkenean. Bai. Eta egia esan osagaiak ikusita, niko, esatez, oso ohikoa da gure etxean, ez? Txitxirioen salba prestatuko dute alek, ez, eltzekari tradizionala egingo dugu, garai batean egiten zan modun, eta oraindik gure etxean horrela egiten dugu, egia da, behitu txerri zaieskia gutxita botatzen dio, bota izan diot. Ja, nik ez dut botaten. Baina, guk gaurkoan botako diegu, eta orduan, ez da, ezaio faltako ezer. Azteko, eltzekari tradizionala. Eta normalean hemengo gauza, gero sobrak berrera ebiliten dira. Eta horrekin zer egingo du, Patri? Nik kroketa batzuk, eltzekari kroketak. Horrekin, gaur gure eguna hasiko da, eta hoxe hasiko da, saldatxo bat egiten nola egingo duen? Adi, lapiko azkarrean, txitxirioak, oioa, txerri zaieskia, ezurrak, txankarra, barazkiak, eta perresila sartuko ditu, urez estali, eta pare bat orduz irakiten izango ditu. Iragazi, eta saldarekin sopa gozo bat egingo dugu, arrautze gozi batzuekin lagunduta. Bestalde batetik, piperra bat ingo dugu, horrekin txankarra zerbitzatuko dugu, eta azkenean zerbitzatzeko garaian, osagai guztiak plater ezberdinetan atera, eta honegin. Hortik, gero, handik, gero, harrapatu dugu, ez dakit, hau laurpen bat izan da, gero, bakizu hemen azkenean, gero, improvisatzen juten garela. Beti. Kontua da, nik etxean bai egiten dudana da, beti lapiko azkarrean. Eta aukera, lehengo eta behin, erlojuak, nire etxeko erlojuak, 1 minutu baino ez ditu jartzen hori izaldu alda. Orduan, eltzekari normalinko banuke 1 minutukin nenitzen gustora geratuko. 3-4 ordu gustatzen utziko nuke. Orduan, lapiko azkarrean, guk sartuko duguna da, txankarra. Hau da, pieza bat, garbituta, trukoa, sukalki txapelketetan, jenteak txankarra erabiltzen du, borobilde perfektuak olan atal elegantenak, txankarrakin egiten ditu batzuk. Txankarra, oioa, oiaskoa ez, oioa sartuko dugu. Gero, txerri zaieskia, ezur batzuk, behianak, kasuntan, perresil sorta bat, horrexak, txortenak eta dana. Dana, kipula bat, osorik, sartuko gatzu hor. Porrua, ez dakei sartuko da? Hau dana konzentratuta ondo behatuko da. Txoin, azenari hauek zurituko ditut, eta noski, beratuta, bezperatik beratuta dauden, txitxirioak gero hauek, sare honena, lau bat esaten ziren, sare horrena nik sare gabe egiten. Bai, noski, eta gero arrantzan ibili, hor ateratzen txitxirio guztiak hortik. Holexe askoz berozu. Hau, eta hoxe, azenarioak, urez estaliko dut, eta gero, hoxe, martzan jarriko du. Hau, korapio den bomba joko, ez da genuen emun. Ez dela arrantzan bebaizu atarako zara. Listo, lotuta, Esan dutzut. Kaituko da, lasai, azenaria bat zertuko dio, ze gainean niri azenario gehiekin zeik inoiz gustatzen, azenarioak ematen diolako gozo puntu bat. Batekin nahiko, ez da? Batekin nahikoa da. Eta bi sartu behar baitu, bi sartuko ditu, ez da problemai. Eltzekaria badie sukaldaritzako oinarrixetako bat, eta gainera aldaera desberdinak existitzen dira, azkenean kulturan arabera, sasoian arabera, bakoitzan ekonomia eta poltsikoen arabera bai, osagai batzuk sartuko ditu edo beste batzuk, ez? Eta gaurkoan bagabiz osagaiak sartzen, deixente beraz egoera ekonomiko aberatsa etxe hontan. A ber, bi azenario zenbat sentimo die. Zerrez, hor, aragia juten zaiguna, kontutan euki, erabilitxugun Patri ere, aragiak eta estiegar estiena, justo. Txankarra, oiaskoa, oioa beharrean, erabili aldituzue, hor, ezurdurak ero bakarrik, ezurrak ere merkea dira, ordan. Nik esango nuke, eltzekaria dela, jakinda zeatarako diogun gero honi, dagoen, errezeta merkenetako bat, ez? Bai, egisa da, gero, aprobetsatzen dauzu, pila bat plate ditxeko, azkenean daukot alde batetik, salda. Beste batetik lekaliak, beste batetik barazkixak, eta beste batetik aragisa izaten dana. Da gero aragisa aprobetsatzen da, guk ero kroketak egingo ditugu, baina tomatiakin jaten. Da izaten da bai, menu tipikoa olako Euskal Herriko etxietan, lehena txitxiriak egoten dienean, edo sopa, bigarrena beti aragisa tomatiakin. Hori tipikoa.
Hemen, beti bai ero bai inbardala, eltzekari bat jartzen dugunean, ero salda bat, urrotzetatik astea, mesedez. Urrotzetatik aste magara, hobeto, hor, dena atarako dugu sustantzi guztia. Honek, gehiengo bat eukiten dute katxarro horiek, ez da kasurik bai, inberzaio, mesedez. Hor, kontuz izan, goraino ez jarri. Ez, goraino ez, tapan unitzi dut. Ez da komeni. Ba, oin. Honi, egurra emango dio, Gustatzen bat teknika hau, Bai, hau zan irekita, oin itxita, sakatu, tak, listo. Egurra eta irakiten hasten danetik, beti, bakizu, lapiko askarrean, denborak irakiten hasten danetik. Ordu bete utzita, nahikoa izango zen, atarako zion bere sustantzi guztia. Pare bat ordu izaten modu, oraindik eta hobeto, orduan. Eta zuk, zigor, ezagutze oso eltzekaria, bai. Baina, eltzekondoa? Eltzekondoa, bai. Hori izan, txingarretan hori muitzeko, bai, izan hori gailu bat. Baina, bakizu, zegoela Hernanin eltzekondo deitzen zioten gizon bat, 1800 urtean, ez daino izan, eta hau, izan, Hernanikoa, harri jasotzen da ibiltzen zen, oso indartsua, bat 80 neurtzen zuen, eta hau, etorri zen enpresari batzuk, eta ibili zuten, hortik, burrukatan olan, beste pare bat ziela, ez dakit, hemen ingurukoak, bereien artean, espektakuloak, eta holan ematen herriko plazetan, eta jarri zuten burrukan, Ameriketako txapeldun bat, holako borrokak erromatarra eroiten zuena, bere kontra burrukan jarri zuten, eta eltzekondok irabazi zauen. Ez dakit, egia esan ez da inokira ez izuen, baina badakit horren historia eta hortik zetorrela azkenea pixat, ez? Eta hori, hor famatua izatzela bere garaian hemen indartsua izatea. Beitxu, banik, hirugarren azepzioa daukat eltzekondontzako. Bai, eta gero gabian, ez? Hori da, baina usteko ez da superbaitzen nari? Barkatu. Gure txian entzuna daukan, niko, eltzekondua. Hori, nik ez da, behitxu, nik enaukan inoiz entzuna, eta antza, eltzekarixa itxen bozu eguardixan, gero, gabien eta afaltzeko horri eltzekondoa da itzagakola. Ez que gurean ez da eltzekaria, baizik, eta izan da nik entzun izan zerbait, asko egin eguerdian, eta gero gabian berriro jango, gabian zela eltzekondua. Orduan, badakizu dela, eguerdiko sobra jango duzu zela. Ez dut, sokula entzun. Nik etxian da, esostien nahi erantzun, zau jateko janarixa. Beti. Hama gauza dau janarixa. Jazta. Eta egisa zan. Gezurrik ez. Hemen, urotzakin, gatz pixka batekin, pare bat arrautza, gero sopari botako izkeuna. Sopari, nik etxian, iten duanean hau, erabiltzen dut oiaskoaren oioa, oiaskoren paparra erabilenan aragia, gero arrautza pare bat, eta fideoak. Jente askok botatzen dian galdera. Zenbat fideo bota behar zaizkio sopa bati? Eskatzen dizutena. Berak eskatzen dizuna. Jun botatzen, gehiegi bota behizkiozu, gero ura bota. Eta gutxi bota behizkiozu, hartuta salda bero-bero bat zerbitzatu norbaiti, eta gero ja neurrian egongo da. Nik egia esan, beti begi botatzen ditut, badakit neurri bat egongo dela, litroko izango dira. Litroko izango da nik uste dut, 60 gramo geratzeko orekatuta, baina ezin dizu edezan, orduan, hori esan da, piperra bat egiten jarriko nahi zen. Horretako, 3 tipuleta dauzkatemen, 2 piper berde, eta ero piper morroak, ero pikillo piperrak eralitzezu. Nik azkarra aldera iteko, berez, hobeto geratzen da piper morroa batzu labean erre eta ero hiek erabili, baina bestela azkarra aldera itera, pikillo piper batzuk hartu, botatzen dituzu bertan, eta listo. Oso ondo. Ontsa erabiliko txankarra, edo, zangarra, edo, erabili duguna. Eta da, atzeko masako pieza txiki zilindriko bat, txalana, normalian, zapore haundixa daukana, gelatina beba, eta gixatzeko perfektua dana, edo jende gehienak behintzat erabiltzen dauena. Berez, kontsidatzen da beti, bigarren niveleko edo aragi pieza bat, ez da lehenengo mailakoa da, ez da azpizun bat, ez da entrekota, baina, alan dabe, arrakasta, bauka. Nik laguma neukan, azpeitiko mendiko lasterketetan da ibiltzen zan, da, txangarra igozait! Txangarra hori gemeluak, bolak, hankabolak, eta txangarra ditzen zion da, nik, txangarrak ja, azkenengo zatin txangarra gorakan iskin da. Goraka, txangarra, eta
hankabolak, eta gore txangarra hitzezion, da, bitxia nik gizakiengan, sekula entzun gabe neukan, da beti, hori, animaliana, baina ez, honek, ez da, aita harakinaro izango zuen ero, eta bazekien, eta hola, erabiltzen zuen, txangarrekora. Eta honei paparra da itzanakon bebai, bularra biharria, eta egalak nekatuta dauzkat, eta ze gehiago. Mokoa. Bueno, en fin. Bai, nik egisa da, txankarra betxu bakarrik erosten dutelako, olako eltzekarixek eta eitzeko ez daukat olan oitxurarik gixatzeko eta noixian behin, baina ez daukat oitxura ondiri be. Guri beti, guk erosten dugu aragia hori, iruretan marre eurota digo da, poltzaia pieza ezberdinak, horre kontsumo taldean, eta ekartzen dute boltza bat, hor, untzian enbasatuta, atal ezberdinak, ez? Hor dauzkazu, xerrak, gero aragi xeatua, eta txangarra beti etortzen da. Beti, eta normalen txangarra beti saldarako erabiltzen du, baina, aragi hori pusketa eta moztu, aragi bebai etortzen da pakete bat laukiekin, aragi gixatu daiteko, atzoin zenuna modukoa, eta nik horriten duana, aragi gixatu jan behar badu, 500 gramo izaten denez paketea, txangarrakin betetzen dut. Orduan txangarra hori mozten du laukitan baita, eta horrekin danakin gixatu baita du. Zatez dut hor, nik badakit, batzuk, txangarra gustatzen zaiela, sukalki txapelketa mungian, eta hilabete batzuk lehenago, arakinei juten da hor txangarra dauka bolatxo bat, dala pieza bat, olako arrautza bat, olako pieza bat osua, txangarreko aragien artean, eta olakoak gordetzen juten di, eta gero denak ola berdinean jartzeko, eta hor izateko lapiko perfektua, ez? Eta arakinei hor dauzkate enkargatuta, hori da profesionaltasuna, eta izozgailuan gordetzen dituzte, eta horrek... Eta egunean bertan, egisa da horrek sukalkixak eta ikuste dituzunean mungian lehiaketetetan, horrek kasola haunditzal horrek, egoten dira patata danak, perfektu lan borobilduta, aragisa be, distira, egoten dira, ez dakit, nik lehiaketetan ez ditxu daztatu, baina ikusgarrixak badie. Argazkixak atarateko behintzat balixo dabe. Bai. Horre maila handia, dago, egia esan, eta... Ez, baina entzun da daukatan, eta gaina oso serio hartzen dutela. Daude tokiatzuk, aurten zornotzan famatua da marmitako lehiaketa. Aurten, ez dakit, buruz no esaten. Iaz badakit, 4.000-5.000 pertsonaro batu ziela, eta aurten, ez da, 300 lapikotik gora marmitako, eta jendia horrela hiltzen da baita, esaten dut, ez dakit, ni nahi dut, patata mota honekin, behar du patata izatea, gaztea, almidoi gehiago botatzeko, eta ez dakit zer, eta, bere ritualak, eta bestatzuk, parrandatik gara joten direnak, eta nahi dutena da zerbait gero ahiak entzeko jateko, eta marmitakoak hortan laguntzen du. Arratzak egostean azaizkit, ekipo, 10 minutu, Mercedes hartuko egin norbaitek, bale, niko lan ez du jarri behar. Bai, nire biztakin, Patri, egizu ez du dala ondo ikusten, nik, nago adin batean, honek gertuko gauzak, ez ditu dala hain ondo ikusten. Orduan, sentitzen du. Gure txekoak argi oso dizdiratzu botatzen du, eta txuria daukat, nik etxean indukzioa txuria daukat. Txuria plakia? Indukzioa txuria. Ez da zikinagoa? Ez. Garbi horrixa. Osalako modernidadeak hemen. Bai, gure sukaldia dana zuri-xa. Eta nik aukeratu nuen zenei katxarro, baina bikotiak ezian aukerarik eman. Zuria izan behar. Eta hori bai, aukeratu nuen altura. Bikoteak aukeratu zen zurixa izatea? Berak, ze koloretakoa eta nolako izango zen, berak. Eta armairuak eta berak. Baina gero tresneri guztia eta nola jungo zen distribuzio eta hori, nik aukeratu nuen. Eta gero materiala ero ere behar genuen nik, eta altura ere nik. Ze gaur egun aukera zukaldetako honek ematen dode bi altura. Eta, ulertzen duzu zein eskatu nuen nik, ez? Txikia. Txorienen ere esan nuen, baina kasurik eziaten egin. Eta ni hemen egia esan, na oso, hau ez da izango, nire eguneroko lan hau izan behar zan, 8 ordu. Asko zue txikixagoa da zuke txen dakotzuna, hau onaino? Bai, bajo edo. Baina gutxi izango da. Bai, pixkat, zentimetro batzu, baina nabaritzen da. Bai. Hombre, Omer Bazara egun guztia sukaldian da, egia da garai batetakoak oso bajua zirela, eta nik lagunan euskan ikusten nikola. Gero gerrixata, ez? Holan beti makurtuta eta ni feizati makurtzen ziren.
baina egia da, lan egiteko nire izan hemen taula, berez maila ondo geratuko, hemen mostea, ondo etorriko litzen. Hemen, behitu, perfecto. Egisa horret taulak dira potoluak, Nik nire etxekoa fina bada. Bueno, etxeko gauzak, bakizu, Zer kontua da duen hemen, Beti kotillo iguan. Eta nik etxian betxu, inoiz, ez dut aukik gauza bat, eta gustauko jate, baina ez daukotolan erromantizismo aldera jota, horrek piper txorizeruak eskeitxa. Atien da, karo, pixu baten bizi bazara, arrarua da, ez? Bueno, baina batzuk jartzen da, ez, balkoi batzuten dekusten dira. Bai, nik horre... Betu, nik esatik ikusi balkoitan. Durangon etxien baten, ustot, ikusi izan ditu dala holan jarrita balkoian, eta, bueno, gaina, jendeak erabiltzen dituela, ez dala bakarrik kontu estetikoa, ez. Etxean piperrak hartu, jaso, gero aria pasa, eta gero erabiltzen, gaina juten zara, pasatzen zara, ikusten zu, gero eta gutxeo daudela. Gero eta gutxeo, eta horrela dardo, Eizke hortagako die. Bueno, egia da, batean, nire amak egia da, etxaurrean dauzka batzuk, eta ja daude fosilizatzen. Hauek badira paintzeko. Arrixa bezala. Bai, nik haietatik egia esan, zuku gehiagi ez nuke antarako. Takit. Ze bizkaita saltzatarako zen hor. Horre gai politxe itxen dago, ez? Zerrixa eta apaintzeko ondo geratzen dira, eta badie euskal kulturako seinale. Esoan zoi zen olako souvenir dendatara da, horrek, oskailuen jarteko imanak, poltzak, ez dakiz, eta beti piper txorizeru ez, beteta. Eta azkenean, hori izen hartzen dago ez, txorixuak eitxeko erabiltzen ziren, eta hemen Euskal Herrixan Bizkaian batez be, errezetetan ez du piperautzarik isa erabiltzen, eta piperautza erabiltzen da piper txorizeruan ordez, edo ordezkatzeko. Orduan badio oinarri gure plater pila batentzako. Etzekari desberdinentzako, esan dugu, marmitakua, bizkaitxa saltza nola ez, badauz errezeta pila bat. Gainera, hori, banan-banan jotzen di, aukie bere lana, eta gaur egun nik ikusi ditut, nahiko garestitxo. Oso gutxi aurten aurten oso gutxi, uda txara izan da piperrandako, orduan ikusi ditut, bakoitza €1, €1.20. Hori, guri frutaren dan esan zigun, aurten pipertxo ixeruak oso garesti hongo di, eta normalean lehen, ez da dit, 35 zentimoan bakoitza saltzen zuen. Eta, azken aldian, ez ditut erabilizan, baina garestitxo daudela esan zidaten. Ni bai, gure etxean bai ez dudan egiten da, badakizu lehengo beratzen jarri behar dira, hor beratzeko ordu batzuk lehenago ezin badituzu beratzen jarri, 3 uretan aldatu, hau da, jarri urrotzetan, irekinaldi bat eman, kendu ura, beste irekinaldi bat, 3 uretan hartu, eta hidratatuta daude, eta guk, nik jatetxetan lan egiten nuenean, hemen oitxura dago, hartu aragia gero atara eta aragia erabiltzeko. Gero iragazi behar baduzu, horrelako iragazki fin batetik, nik usten ditut, saltzarekin, bizkaita saltzarekin osorio botatzen ditut, ez ditut aragia atatzen, eta gero iragazi ditut, eta azal guztiak hemen geratzen dira. Eta holan gehiago aprobetsatzen duzu. Bai, eta lan gutxia hartzen dut, orduan ditut hidratatu, saltzara bota, han utzi, marmitakoa bada, marmitako baten bai utzi, eta gero atera aragia, eta orduan bai, baina beste da, birrindu behar baduzu, ez kontu. Eta, naiz eta igual pentsa, baina ez da pikantia, dauka zapore gozoa eta ketua, beraz, kolore bai emote dutza, mamilla, eta, ikutu berez isagura errazetei. Nahi da nahi eskoa, euskal zukaldaritzen. Hori da. Ez, kipula, hemen ordena garrantzitsua da, ez da lehenengo piperra bota behar da ero kipula, ez, kipula lehenengo, kipula erdi erregozita da honean, horretik orden honetan noa, piperra botako dio, piper berdea, eta gero, kontua da, gure pikillo piperra hauek erreta daudenez, gero hauek jungu dira. Tomate saltza daukat hemen, gero gustatzen zaini pixkat piperra botatea baita piper txorizero aragia, hori botako diogu, eta piperra dara martxan. Arrautzak hor, eltzekaria aurki hasiko da, hainbeste bete dugu, hau irakiten hasi orduko. Igual bustera igoko zut. Aztarrak, bust, ez dakizu entzeko da, tope. Zer nahi esan bust? Bust ingeles ez da, eta da tope. Tope, nahi duz, hori... Topera. R edo energia kontsumitu, azkenean, holako zeo zen. Aztezken tradizionaletan jotzen dugu beti tradiziora eta iraganera, eta horri ekartzatut beste gai baten.
Zeboitxe bakitzu, jendia, jendiak adikzio txiki bat daukala. Zeri? Mugikorrari. Txikia. Txikia, hundi ertaina hori bakoitzak epai dezala. Bere adikzioa, baina akordatzen zara iraganean, oindala, ez dakit, 20 urte, zauzen horren mugikorrak haundixak. Horre bakarrik deitzeko zana, adreiuak, sugearen jokoa, eta listo, ez zauken... Nireak ez zaukaten jokurik. Sugeana bai. Ez, nik izan nituen aurrenekoak jokarik ez zaukaten. Ez? Ez. Bakarrik deitzeko balixo zabenak. Deitzeko bakarrik, eta baita defendatzeko norbaitek erasotzen bazituen buruan ematen zenion horrekin, eta akabo, txispun. Bakitzuk gaur egun... Hau zuk bera bakarrik amatu da? Bera bakarrik amatu da, bira jaitsi da. Karo, boost jarri duzulako hau. Esaten nik uste nuen gol denbora jarri diogu. Ez, zenbatea gureso. Bueno, irakiten egoteko lan pixkatu, suabe. Zeira. Hori da, eta beste beratzean egotean, hasiko da, Patri, sobradako. Frixarik. Bueno, bakitzuk gaur egungo mobilei detzen jakela smartphone. Hau da, mugikor inteligenteak edo. Eta lehengo mobilei detzen jake danfon, hau da, mobil ergelak edo tuntunak. Bai, nik hori nuen, eseko lentzun gabe nukan. Eta ontxe medikuek, orako jende gaztia eta esain gaiztia doianean kontsultara, eta esaten dabe, mugikorrak emate dutzela antxetatea. Daukiela, orako adikzio pila bat, eta holan, errezetatu iten dabe, olako mobil batera aldatzea. Eta holan aukiko zu bakarrik, mesua jasoteko, lan noixian behin, norbaitxek zehose garrantzitsua baldin baduka deitzeko, eta listo, eta holan ez eta gainien daukotzu, eta listo, eta holan ez tozu horren biharrik aukiko. Hori gomendatzen da. Betxo. Eta kentzen mazaten mobiletik, oin arte, ez? Bizi izan, ezke egia da, Bai, iraganera bueltatzen gabizela. Lehenko, serixiak eta, lehen seriak bai, logikoa da bezala, hastian behin, estrenatzen ziren, astelenetan egoten zan, ez dakiz ez serie, ez, Goenkale. Eta zukik, Goenkale, eguneroko esan? Eguneroko esan, bai. Eguneroko esan, Goenkale. Baina, serie bat, holan, hastian behin izaten zana. Ontxe, joaten zara olako plataforma batzutara. Eta ja dena daukazuan, ez? Dena egun baten eskuragarri. Plataforma batzu dabiz bueltatzen lehen gora. Eta ontxe emate dutzu bakarrik kapitulo bat, hastian, jendiei, ez dakit apurran lusatzeko, edo gehiago disfrutatzeko, bai, olako estrategiak erabiltzen da bize. Bello, estrategia aipatu duzun ondan. Bai. Labana kamutza baldin baukazue, piperberde hauen eta sala bakizu batzutan gorra izaten dela, ez? Hemen kosta egiten da, eta gaina irrista egiten du eta batzutan min aldu zuen. Buelta ematen badiozue, alde honek, hau asko zerrezago da mozten da. Honek ez dauka beste geruzau gainekoa, bello, ez, holan egiten, labandu egiten du. Horrela, egiten baduz hemen galdetik, ja moztu egiten du. Orduan, buelta ematen diozue, 10 minutu jartzen diat hemen. Orduan, jartzen badiozue bestaldea, azalan aldea beraka, eta bestea moztu, errexau, laban kamutxa danean, ez duenean ondo mozten, hori truko hon bat izan daiteke. Honek, ja egozita duenez, urrotzakin. Oztu, horrela bere egozketa moztuko dugu, eta arrautza egoziak, listo. Gero nahi bazu, kroketai botatzen dizuzuk arrautza egozia? Ez dut botaten. Ez? Bueno, nin badez padapi botaik, golan, nahi bai ezu bota. Botako tzan egozu, baina? Ez, kroketa batzuk ilusinua itxen botzu? Ez. Botako tzan. Etxeko arrautza dielako. Beste estrategiat, mobila hainbeste etxarabiltzeko, edo errezetatzen daben beste gauza bada, mobilen kaiola. Eta orduan diolako kutsa batzuk, kartzelak izango bazien bezala, hor sartze duzu mugikorra, eta eurek emate dutzu erloju digital bat edo, eta bertan sartzen duzu, imagina hau. Atzaldeko 4etan, eta zatu duzu, behitxu, gabeko 10 arte ez dut erabiliko. Txak, hor sartze duzu. Eta ezin da kaiolari iriki, ez da irekitzen? Trampak ziura existitzen diela, da maiuakin jo, da hortik ataratzeko aukera aukiko zu. Baina, zure burua be ikusten badozu, maiu batekin hori lehertzen bakarrik, WhatsApp bat ikusteko konturatuko zara da, ez? Konturatuko zara zuk oso sano etzauzela. Berez, horrek saltzeituzte eta errezetatzeituzte. Gauzia da, zuk ezagutzezun norbaitxoan adizio benetakoa daukala. Konturatu da, ze adizioa da, zure bizitza ezin dozula eraman mobil barik. Igual danok, apurtxo bat.
adizioa ez dakit adizio, baina egia da jende asko bai, eta hori, bueno, duela aste batzuk hasi ziren hemen, guraso eta elkarte bat, eta holan, burua altzatu ez, proiektuarekin, eta hau zen eskatzen eskoletan, ze hori ni ezagutzen ari naiz, eskoletan debekatzeko telefono mugikorrak eta eramatea, 16 urtera arte, eta ni oso ondo iruditzen. Jendeak eraman itxe ikastola dago? Hombre, ikastola ez gure txikiak eta ez, baina, bueno, 12 urtetik gorako teorian ezin dute, baina denek eramaten dute, eta jolastokian seguro instituto baten aurretik pasatzen bazara, gehienak buruan olakate gora behira ez, bera behira, eta telefonarekin egongo dira. Gurean, bueno, gure gehi izan, beti izate dute, zorionez, haundiek bai, nagusiek 17-18 dauzkate, eta horiek bai, irutzen dute telefono. Bueno, araitzek 17 etxingo ditu, eta bostean. Baina, egoten dira, baina txikiak ez dute, ez da eskatu ere, ez dute telefonoa, ez da berrik ere. Baina bere kuadriakoek eta oin askok badaukate erloju hori deitzeko da. Nik esan dut, zuk, ez duzu behar, zure ingurukoa dana daukate. Hortan, zerbait gertatzen bada, esan ondokoei, deituko diote gure gurasoei eta gu beti inguruak gabitzala, badino moduko herri txiki batean. Danak ezagutzen gara, danak ikusten garela, nik esan, aldan gehiena badakit tokatuko zaigula, erostea eta hori, baina luzatuko alden gehiena, eta zorionez gureak, oraingoz ez da eskatu ere ez dute egiten da, eta gehiago, telefona hitz egiteko itxitekin daulan, ebatzen daulan da, pini belarrexan, ez da kixi, Niko inusentia di hortan, asko sobeto da, xanu hau. Gero, horako, hirugarren estrategia bat badau, ez da gutxia berabiltzeko, segisa da, mobi erabiltzen zuen bakoitzean, normalian, jendeak hainbeste erabiltzen dauenean, izaten da, sare sozialak edo behitzeko edo olako jokuak eta erabiltzeko. Orduan, olako aplikazio batzuk bai badauz, itxen dauela blokeatu. Eta orduan zuk esatu duzu, behitu, egunean maksimo nahiot, 20 minutu erabili sare sozialak, Instagram. Ez pasateko hor 14 ordu. Daukatzu, aplikazio bat blokea bitxatzula da. 20 minutu zabizenean, da duzu, 5 minutu ikusi, komunian zauzela, imagina. Jazta. Gero, beste 5 minutu lanean, da bapatian, alarma bat agertan gatzu, 20 minutu initzuzu, blokea biten da, 24 ordu pasarte. Eta egon bazara jarraitzen justo errezeta bat. 20 minutuko errezetak ez dauzan. Baina justo azkenengo 3 minutuetan azizara errezeta bat jarraitzen. Trukuak badauz hori desblokeatzeko, eta baina da, zu konturatzeko, ostras, da zu jarri bihar badozu bloke hori da, badakizulako, arazo badukotzula. Bueno, nik uste dut inori ez diola harritzen gaur egun, gaur egungo gizartean, arazo, nik bai ezagun, arazo badaola, eta nik gehien bat gazteengan ikusten dut, eta zenbat, gaina azkenan jatetxetara joan. Eta lehengunen begon ginen sortuntzeko jatetxe batean. Eta han familia bat ziren, 8 ziren. 8 artean, mutiko bat zegoen, 13-14 urte izango zen. Hartu eta mutikoai telefonua, denporuz hartu, eta telefonuarekin egon zan holan, bere janari ekarri ziren den arte, jan zuen berea, altzatu zen, eta kotxera juntzen telefonuarekin. Ezin ezertako kasurik egin. Egi esan zarren kontuak zirela, oso aspergarria dana. Bueno, baina lata gutxikitan not. Entzun inberdia, laura, gupe entzun dugu zorretanok. Eta ona dala, eta zarrei entzun inberzaiela. Ostra, ni benetan, ikusten dudanean hori, ematen gogoa juteko eta. Hospitalean umekin txikiakin hon izan lehengunean, eta bakarran hor gurutzetan bado, baina legokoin montautan zuhiltzaien torre bat eta gauz oso han lurrekin ikusten da, peitu eta hoi, nosabien holan. Zan bakarra, han behira zegoena, bestei, telefonoi behira. Eta zien, bera baino txikiagoak, bere adinekoak, eta... Bai, adina ez tala itzakia. Hasi da. Ontsa, hasi da. Hasi da. Kosta zaio. Bueno, baina, lasai, ze azkenen gube, piperra da, hemen behar du egin da izatea, oin, etxiko du, tutua ego da, pare bat ordu. Ordu terdikin eroa, lapiko askarrean bakitu denborak danak askartu iten direla. Guk oin ezer behar dugu, piperra dako barazki guztiak hemen egin da izatea. Gero honi botako digu, tomate saltza, piper txorixe baragia, eta gero izango da, salda atera, saldaekin eta fideoekin sopa bat ingo dugu, arrautza horiekin ere hori, fideo sopa betikoa, honekin txankarra hemen mamurtuko du, txankarra eta zegatik ez oiasko atalak eta txankarra hemen dena mamurtuta, zoragarri. Orduan, itxoitea besterik ez zaigo falta. Oso, no?
Bueno, nola murrizten dan, zelan geratzen dan, iki horpi, geneukan atana, ezertan momentu batean. Eta zego xua, zeu zaina. Bai. Bueno, ba hemen, izan dakoa, pipertxo ixeroko jargara bat, gutxiga, aragia, tomate frigitua ere, gaurkoan, eta ni batzutan, bai gustatzen zait, hemen saldatik, pixka botatzea hemen baita. Habitu. Honekin, harindu iten dugu. Koiaratxo horrekin asko botatzerik ez daukazu. Neurrian dago. Hori bai, aldatu ingo dudala errezeta, uste dut, errezeta nik lehen esan dizuet, honi botako, eta arrautzak hemen dauzkate gozita, baina aditua, saldatan aditua den gure lankideak, esan du, arrautza bota behar diezu saldari, estropeatu behar duzu salda bat. Bueno, estropiatzea da arrautza gozia botatzea? Bai, hemendik agur bat, alezen familiziai iso-horretan, eta, bueno, bai, beragatik ez diot arrautza gozia botako, ze ez du nahi. Orduan esan du, fideoak usten dizkizu, beste zer gehiago ez. Bueno, kontua da, saldara botatzen duzunean, ja gatzez eta probatu dut, eta irakiten egon daigela fideoa botatzen ditugunean, hau da, espagetiak egostea moduan. Zenbat denbora, 6 minutuan inde egoten dira. Eta hemen, bueno, Patri txankarran da zati bat utzi diot, horre gero eitxeko kroketatzuk. Bai. Gure txian bezala, batzuk egiten dute karratutan da perfektu. Ez, gure txian, hola, beti jan izan da, mamurtuta eta bitu txankarra, nola desegiten dan, bueno, txankarra eta oiua ere bertan botako dio. Hartu? Eta orduan gero zerbizatuko du, saieskia, txitxirioak, eta sopa. Eta gero, txankarra bestaldetik. Eguneko menua potentia gaurkoa. Erretzen nahi naiz. Baina, alez egunean lasaina inzuen honekin. Beto, ideia hona bai. Bueno, oiua, zimaz. Zerbait kontu gehiago dugu, ero? Ez daukau, kontura gehiago, galdetzen bostazu. Baina ez dakit denbora emote euskun horre. Zer, glutamatoan inguruan? Bota, ez. Ez badokazu esalda zoragarri bat, glutamato erabili alduzu. Ez erabili hori. Bueno, erabiltzeko ikerketa bat esan da segurua dela, berez? Osa, ez dala zehozolan txarra edo osasuntxua ez dana, gurotesan, baina, osa, ez da arriskutsua hori hartzia, ez? Batzuk esaten da, hori, kartzarik genoa da, ez dakit, ez. Batzun ustetan, hori dela, ez. Berez, segurua dela, gauza dela diela olako hautz txuri batzuk, diela zaporia altzatzeko. Orduan, jendeak itxegotzena da hori gehitxu, jendeak edo enpresak, industriak, gehitxe bat izen da hori kontxerbetan eta jarri, olako plater prestatutan, eta da, zaporetxu hau guzteko platerak. Zaporia altzatzeko, ez? Baina gaur egun olako denda asiakoetan da, saltzen dabe, bai. Eta orduan zuka dutzazu bota zure... Glutamato, bera, hola... Bai, olako poltzatxo batzuk, holan bastak izaguetak dudan 200-300 gramo, ematen dago, olako harto almidoi badala, baina da, glutamatoa. Eta hori, ez dakit. Gauzia da, nik uste dut behintzat, hori adierazin biko zala, olako, kontxerbetan, edo zuk produktu bat erosten badozu, adiez, gatza adierazten dan bezala, edo lixua, edo beste, hori bai, adierazin biko zen. Glutamato da, azkenean, ez, honek aragi eta pastilla hauek eta daukaten osagaietakoa, glutamatoa da, eta hori da, sabore altzatzailea da, ez? Baina, normalian, izen oso teknikoak daukien, ez, jendeak ez ditxu identifikatzen, zezuk olioa, gatza, bakizu zentzu die, baina, karo, normalian, 208, karo, horre die, zapore altxagarriak, baina guk ez ditugu ezagutzen. Eta orduan, garbi hau edo adierazteko. Bueno, garbi hau geratu da. Txitxirioak, lehen nik horrela ikusi izan du zerbitzatu, eta ero bakoitza bere platerea atatzen ziren. Hauek erabili alduzue, horako txitxirio ensalada bat egiteko, hummus bat egiteko, lagungarri moduan, gero... Edo sopan dako, nire txiame bai sopa... Edo sopari berari bota ezkero, baina ni ja hemen beldurtu da. Txitxiria bota aldizio. Txitxiria bai. Arrotze gozia ez, baina txitxiria bai. Hau da, hemen gaude, horako presiopean lanean, baina kontua da, gure piperra da, bueno, baina, esan zerbitzatu ingo du, berez, ni hau gustatzen zait hemen, beste, ordu erditxo bat, ero, suabe, hemen olako, hau bai dala, kasualita elegantia, Eta hemen, oiazkoa ere bota diot, batzutan nik txankarra ez dut egiten, eta oiuak indaiten duanean bakarrik hori, salda, gero piperra da, oiazkoak egiten dut, eta oso gozoa eratzen da. Oso, no? Bueno, hau hemen alde batetik, orduan, hau jateko, Patri, atera beharko garena da,
Hemen zerbitzauko sopia? Hor sopia. Fideoak indal daude. Ui, ama. Ui, kontuz, horrekin. Zer modu zukusten di horre fideoa? Hor, pixkat. Atarako usalda. Atara fideoak, ez? Italian bakizuna jaten dituzten hauek. Bai, aldiente. Hale. Gaur egon gure hortz klinikak eta lan imar dute, eta norbaiti holan, ez? Aginen bate, pitzatzen bazaio, hemen dauk aukara. Bueno, momentu itxu baten, hemen daukazue gure eltzekari tradizionala. Bere sopa, piperra da, eta lagungarriekin. Orduan, hau nola jango du? Lehengo sopia. Lehengo jaso ingo du pixkat apur bat, agona, sopatik, oiarakin hasiko gara, ez? Bai, nik uste baiet. Ia ba. Nik alez ikazu, salde bakarrik. Mirana. Ez honekin da dauze. Ze hona. Amaman sopan saporia, Ikusgarri. Hau, neguan ezin da gure etxetan falda. Inoiz ez, mesez. Oso. Eta batzui gustatzen zaila hemen botatzea lan ardoa, ez? Atzoitzin, finu eta horitakoak. Eta ontsa eragisa. Hau da, menu tradizionala. Bai, hau utziko dugu. Bueno, normainek. Alezen? Bale, alezen zau. Jak. Bagisa, alen zagun duguna, Plater bat merkia, ze plater ugaria da baten dibentzat. Eta gente desenten dago, Ze hona piperra. Eta plater bat gehiago bai ataratzen da, zenik ontxe, ingoitxu kroketak. Kroketak, nik atzoa eltzekari bat egin nauen, baina txankarra eta oiua eskain, nik txoixua bai, apurtxo bat botatzen. Eltzekari xai txoixua sartzatzen? Bai. Zer moderna. Bueno, moderna, Madrid style. Bitxo, nik zeko lezti bat. Eta, bueno, bai, nik botatzen zat. Beraz, bueno, bai, izango da... Bueno, ontxe, esango zute resetia, ez? Kontatu. Lehengo tipula erregoziko, gero bertan eltzekarixan aragixan mamurtuko, eta izango da kroketa batzuk eitxia, gurinakin, irinakin, esniakin eta saldakin. Gero horre pasako ditugu irinetik, arrautzetik eta ogibirrindutik, frikitu eta jan. Arrapatu dutzu zehose jaten? Nurioz. Ez. Beraz, bueno, lanak egin ditugu, eta hemen txasigareia olixotan, hori ez, tipula apurtxo bat, erregosten. Oso ondo. Sapori emoteko. Bitxartian, gurina urtzen, eta hau dena ingo, aragisa bai, mamurtu, baina txoixua txikitzu inbiko. Bai, bestela, bueno, inaldituzu, nola, bilarrua erara, hau da, txoixua hartu atalak, bexameletik pasa, eta gero horrek frigituta jateko zerbait modernoa. Hori da. Eta hori, bueno, lehen bagenukan, duela 3 urtero, atal hori non, zan, errezeta tradizionala, eta batekin behar zuen errezeta tradizional bat, eta besteak horren baliokide modernoa, ikutu ezberdinakin, ez? Eta horrela, bueno, euskal sukaldaritzako, hasierak hori sukaldaritza berrikoak horiek izan ziren, ez? Betiko errezetak hartu eta beste ikutu bat ematea, ez? Marmitako bati, agian zen, marmitako krema bat, non jartzen zenioen gainean egaluse marinatua, tomate testura ezberdinak, eta azkenean zan osagai berdinak erabilita, testura eta teknika ezberdinak erabiltzea, ez? Bai, bueno, gaur egunatu, hori, zerbait ekutu ezberdin bat ematea. Nik oin idatzi dut errezeta bat, deitu didala marmitako altrebeskeria. Bai, izagit, datorren hastian eurrengoan ingo digu, eta indu dana da, bueno, hartu, jungo da, marmitakoa aiteko salda erabiliko duguna da, katxubusi, dala azkenean egaluse lehorra, atun lehorrakin egiten dutela japoniarrek, horrekin dashi salda bat ingo dut, gero, horrekin ingo dut piper txorizero saltza bat, non musikak eramango dituen, melokotoiak, eta hori, ez dakit nik, ez da holan atrebeskeri handia,
badago Arzaken liburu bat, nun egaluzia eta atuna lau errezetatan... Zuri holan etxea? Zuri okurritu jatzun gauza. Bai, hori nasketa ze, egia da kombinazio hori egaluzea eta musikakin ero... Honek, albertxikoekin eta oso ondo geratzen dela. Oso nasketa, eta hainbat errezeta dauzka Arzaken berak nasketa hori iten dela. Orduen nik ingo dut, olako, saltza berezi bat, pipertxo hori, eramango duela, marmitakoak eramaten duena, kenduta melokotoia. Musikak marmitakoari normaldean gure txien ezaizkio gotatzen. Baina bai ingo du, orduen froga hori ingo du hemen, ea zen moduz ateatzen den, eta horrela pila bat, Adrian egiten zuen patata tortilla, azkenean, zira, patata apar batekin, gero testura ezberdinekin, eta hori, beti, nik uste dut, kultura guztietan zerbait egin dutela, sukaldariek herrialde bakoitzekoak, izin dela, lehenengo eta behin oinarri hartuta, betiko errezeta tradizional bat, eta horri, gero, teknika berriak ezartu, testura ezberdinekin, eta antzeko zerbait. Azkenean, nahi baduzu kroketa batzuk egin, jaken biozu, kroketak berritu, jaken biozu, honek be eitzen, ez? Eta eiza nolako ikerketa bat, edo inkesta bat, zeintzu ziren kroketak geixen jaten ziren zaporia, lehenena urdai espikuana, baina bigarrenak eltzekarixanak, eltzekarixana oso... Beraz, eltzekarixanak be bai, badie... Naita nahi ez, sartu behar dituguna. Ezagunak. Hemen kroketakin berritzaile moduan, hemen aipatu izan dugu, eta hain izan ditugu hemen. Kroketak betikoak irin gutxiago bota, eta gelatina xafla bota. Orduan horrekin lortzen duguna, holako kroketa likido batzuk esan dezagun, ez? Hori da. Ni hemen kopurua holan jarriotena, jarriot, 80 gurin, gero 80 irin, eta honei, holako gordin zaporiak entzadotzagunean, irinai, gehitxuko zau, 500 likidoana. Nik banatu itxuala 400 esne, eta 100 eltzekarian salda. Horre bai emongotza, zapore, eltzekarian zaporia haundixaua. Gero, gatzez eta... jendeak hemen botatzotza intxar muskatua, piper beltza, nik kasunetan gatza dakarri botakotzat, eta horrekin... Nik lehengunen nituen batzuk, Patri, oiaskoanak oso goxoak, eta inoena da, lehengo oiasko iztarrak erabili nituen, oiaskoa esnetan egosi nuen. Beitu. Esne hori erabili nuen kroketa horea egiteko, eta gero oiaskoa mamurtu nuen, eta, zaporea, oraindik, biderkatu egiten duzu, egosi beharrean, oiaskoa bestaldetik, hori. Oso ondo. Ireia pilo dut, Hori da, betxo. Honek ez dauka besta misteria hundirik beti esaten duguna, ez? Honei holan, pare bat guelta emote dutzagunean, salda, da honekin joango da, testuria hartzen, gero, emango zuri lan honek. Gero, ez hotza daudenean eta... Hori da, hotza dauzenean, esango zutz, ez hotza zigorri arrautzak eta buitzeko. Bez. Zeko gara honekin, zuri gustategatzen hitza erabilikot, potoltzen. Bai, zurea da, niri ez eman. Zuri grasixa eitzen dutzun. Hombre, ze potoltzen egia zan, bere... Potoldu, loditu. Xama, ez dakit, oso, xarmarka dira. Lastana potolduko gara. Bai, eta... Ez dakit nola erabilin, hobeto esan, suestitu nahi aldu, nerekin suestitzera zatoz. Suestitu, eta gero suestitzen, potoldu alda norbait, auskalo. Auskalo, hoi da. Horretak izuzabizan ez dute, baina. Bai, ezin kasuri, Patri, hemen, besamel bat ingo una, betikoa, ezin kasuri gaurrak ez duzu entzun ezer. Hemen kontzentratuta nabil. Eta hau, gure duguna da, potoldu, loditu, testura hori hartu, bexamelana, honekin pasakau, eta hau, listo dauenean, potolo dauenean, ez dakit kalkulauko 5 minututxo, edo egon gara bueltak emoten, pasakau ona. Hau, gozten utziko, film paperakin, holan, ikututa, hori da, geruza esataratzeko, eta gero horrek kroketak mundu zoak itxen, ez? Irina, arrautza, ogi birrindua, eta olixotan frijitzen etorriko gara. Zer? Ez, nik hemen nahon, hauek, baina probatu dituzu ondo dauden, Ezuk ez probau, Txuria, Alberto hori gehien gustatzen, hau netzako.
vale? Izten diazo. Zirikatzi arren zu. Bueno, bueltan gara hemen, kroketak, Kroketak, hoi da. Hau, zelan zen, txiste bat ez dakizu hori, estralurtar bat etortzen da etxera eta zer ingo zenuke? Kroketak. Zegatik? Dane gustatanako dago. Ja, zure txiste klasikoak bakizkite, Bueno, ez da klasikoa, hori txorieneko Txorienen klasikoa. bada? Zu jasi zara probatzen. Albertu na. Berari zirikatziaren bakarrik. Hemen hasi gazaten, oi, Juria, hori nolakoa gustatzen zaizkit. Ez du ikasi oraindik. Txuriren bat atarako. Egin denak ondo txigortuak. Alberto, oso txigortua dute eta asko pikatzen dute. Pila bat, Pikanterik ez dutzu bota, eta hori ez da usinistuko. Tabasko ez diozu lehen egon, edo tabasko botatzen gainetik. Igual gainetik aldotza bota. Puntutxu bat tabaskoana. Bueno, honek gero jarraitzuko egiten. Bai, nik desierten hau probatzeko, ja, Bai, ez da? Irrikidan hau, Ikusi hotzut. ja, nos probatuko ditu. Gaina, batzuk aurretikin ja, atala ditugu gure hau zapaiak eserreteko, zelan dauz? Ez dakit, a ber, hemen hau, usaina oso ona botatzen dute, Bueno, hone die gure eltzekari kroketak. A ber, guazen probatzera, guazen garaia. Urdurin egon Nik ja. probauko, bai, bentsat. Ez? Ani? A ber, Patri, saio ondan dana biok probatzen dugu, Betxu. Krematxuak geratu die. Bueno, luze guaz gaur. Esan merezi izan du. Txin-txin. Probatu ditu nik, oso osoa zeuden. Eta bihar hemen izango da txorienen, osteguna, bi errezeta, kontu pila bat, eta gu biok, bazuen aurren. Hori da, hemen egongo gara, beraz, bihar arte. Ez ono, Ondo izan.